zaila tradizio bihurtzen nahi da, kantu txikiak emanaldi hauekin. Iaz, kursal txikian, kuboan egin genuen, eta aurten ja handiarekin ausartuko gea. Eta iazkoa ikusita, eta iazko arrakasta ikusita, oinarri berdintsuarekin abiatuko gara. Hau da, ume kantuak, umeentzako sortuak izan diren kantuak, uztartuko ditugu euskal kantutegi tradizionalarekin, umeak eta umeekin joango diren nagusiak, bai guraso eta bai aitonamonak, ondo pasa dezaten. Aurtengorako prestatu duguna, eta karteletan ikusiko duzuena, iazkoaren nahiko antzekoa da, alde batetikan egongo da talde bat, Antxon Sarasuak gidatuko duena, bere bandapar dela taldearekin batera. Hor egongo direna denbora guztian musika jarriaz konbiatu diferentei. Han izango da ere herrien lagunak, Marika Lambre eta lanen arituko dira, umeak animatuz. Urtsintxa eskolakoak ere izango dira, iaz bezala. Xibla Biblako aurrak, eta hemen dago bertako koordinatzaile Jose Murbieta ere, han izango dira umeak kantari. Eta aurten gozate gitarra konbiatu ditugu, baita Makala Jazz Funk Band ere kantu bat kantatzera, eta Peiti kantaria ere izango da Ranroberra kantuarekin. Eta horretaz gain, eta Bizkaiatik etorriko da kontu kantari izena duen txontxongilo talde bat, beste emanaldi txiki bat egiteko, esan bezala umeen eta gurasoen eta aitonamonen gozamenerako. Hori da, oinarrian festa hontarako preparatu duguna, eta nik uste beto dela parte hartuko duten aktoreek, barkatu, eta importanten aktore zen duenean, Patxi Santamaria izango da, guzti honen gidari lan egingo duena.